Undaka aldiz imaginatu dut Dar batez zabatuko ote ditut Nan nagoenean zeharkatu nahi dut Bide egokiak aukeratuz Etxean itxaron nazazu Denez da itzuliko errepideak Segi bitartean Etxean itxaron nazazu Denez da itzuliko errepideak Segi bakarrik sentituko naiz etxean Itxaron nazazu Enaiz da itzuliko errepideak Segi bitartean Etxean itxaron Emankizuna Anartz baserritarra Txalo zaparra da talderitza Batzen behin, baserri polit bat bezalo kokatu. Egun animali madarikatuak, hasta itezen lanean behingoz. Kurri, kurri, egun on baserritarra. Bai, nor da? Albaitaria, laguntza behar dut mesedez. Nire animalegatik kezkatuta nago. Eta bat? Bai, festa bat! 1, 2, 3. Samina, mina, waka, waka, samina, mina, aula bizikote, samina, mina, waka, waka, samina, mina, aula bizikote. Txalo zaparra bakarrik sentituko naiz etxean